etorri geha gaur ipin batzuk orkestea. Da hasiko geha kantatzeko ipin batekin. Ilargia. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Ilargia, ilargia, ilargia barraskiloa. Ilargia, ilargia, ilargia eguzki lorea. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Ilargia, ilargia, ilargia urre txindorra. Ilargia, ilargia, ilargia bihotza. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Maizuekin kantoko dugu, nahi aldezu kantatzea. Ez, zeba, bai. Venga, saiatuko gara. Ilargia. Toño Arantxan txanda. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Ilargia, ilargia, ilargia barraskiloa. Ilargia, ilargia, ilargia eguzki lorea. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Ilargia, ilargia, ilargia urre txindorra. Ilargia, ilargia, ilargia bihotza. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Ilargia, ilargia, ilargia eguzkia. Oi, polita. Hain nahi bazue, etxea eman da kanta guan berriz. Nik. Batzuk utziko jo hemen da. Bale? Ne. Sindian dobe. Zuazte? Nei betzoi gustatezak. Ez. Oi, ez da gustatzen. Kasu. Bai, ketuna bai. Kokoriko bako. Hau da, ipunei ba. Animalize jate de... jakite. Niam, niam. Katua gogoko du arraina. Horrelakoa hobe, jakina. Niam, niam. Xabua gustuko du gazta. Nahiko emanezkero, kriskitik kraskata. Untxia dugu azelari ojal. Txiki eta txaka. Jakin nahi bazuen nola segitzen, etxe eman da irakurri. Nik kokorreko nahi, asko. Ta hoi nola da. Bauda. Ama nik etxean dakatu lakua. Zer nolakoa? Animalik eta zenbat maite duen karri eta esaten. Ama hoxe dakarakin beste untxi. Deko eta atetxion. Lotara joateko ordua zen. Haurren koloreko erdi txikiak 5 eusten zien haurren koloreko erdi handiaren belariei. Erdi handiak entzuten ari zela ziurtatu nahi zuen. Ez eta asmatu zenbat maite zaitudan, esan zion. Uf, ez dut uste asmatuko dudanik, erantzun zuen erdi handiak. Honen beste, esan zion erdi txikiak besoak zabalik. Haurren koloreko erdi handiak besoak luzeagoak zituen. Nik honen beste maite zaitut, erantzun zion. Horren besteen, pentsatu zuen erdi txikiak. Nik honaino maite zaitut, gaineratu zuen erdi txikiak. Eze pasakoa? Etxe eman irakurri. Bale, hemen utzi. Gero hartuko duzu. Bale, hoire bat, bestoi irakurri. Xabatek danak egon. Oan animalik ikusko jo hemen. Bale.
lehenengoa, asmoa berda. Bizkarrean etxea daramat, zein naiz? Karakola. Bai, asmatu duzu. Bilatu ni udako zeruan, zein naiz? Tximeleta. Bai. Hortzekin beti karas, zein naiz? Xagua. Bai. Narras nabil, lurrean zein naiz? Zugea. Bai, sugea. Nik ikusi. Kolorez aldatzen dut, zein naiz? Elefantia. Katua hori. Katua. Kama. Kama. Kamaerua. Kamalerua. Kamaleoia. Bai? Hain beste bat ikutuko. Korro karat, zein naiz? Krokodilua. Bai. Poliki ibiltzen gustatzen zaiz, zein naiz? Gordaka. Bai. Ostoa gogo ditut, zein naiz? Nua mileta. Izana. Bel. Lara. Bai? Belarra. Beldarra. Handia baino handiagoa naiz, zein naiz? Jirafa. Elefantia. Ez. Gorrilo. Arra. Dinosaurioa. Bai. Naka, zein naiz? Ez dut asmatu. Krokodilua. Bai. Naka. Krokodilua. Gauen nola hauek zein den jakin erozu, etxe eman da etxeletu. Atxa eta amakin. Hauxe. Ez da bukau. Baina etxe eman da etxeletu. Hoi hola zala. Bihotzetik. Nik asko maite zaitut. Eta zuk? Pixka bat. Nik asko maite zaitut. Eta zuk? Pixka bat. Eta jakin nahi behar bazuen nola segitzen, etxe eman da etxe eta makin irakurri. Ez dakau. Etxea bukau. Vale. Baziren behin basoaren erdian 3 txerku. Egun batez zuten otsoa izto gosetua zebilela han inguruan. Eta babesteko etxe bat egitea erabaki zuten. Txerrikume txikiak lan gutxi egiten zuen, eta alaxe eraiki zuen etxea, lastoz. Tarteko txerrikumeak gehixeago lan egin zuen, eta alaxe eraiki zuen etxea, egurez. Eta jakine bazuen, txerri handina nola, ez etxe iteun hortxuak ize pasatzen da, etxea man da irakurri. Artza eta tximeleta sarea. Artza basoan bizi zen. Gehien paseatzea gustatzen zitzaion. Aintzira ondoan lo kurriskak egitea eta zuaitz artean aurkitzen zituen gauzak biltzea. Egun batez, tximeletak harrapatzeko sare bat ikusi zuen adar batetik zintzilik. Zer egin ote nezake honekin? Galdetu zion Artzak bere buruari. Aintzirara iritsi zenean, Artzak tximeleta bat ikusi zuen uretan.
Poste baten gainean jartzen hasi, oreka galdu eta erori egin zen. Hegalak bustiak zeuzkan, eta ezin zuen hegan egin. Hartza ur ertzean eseri zen. Sareari indarrez heldu eta uretatik atera zuen. Eta zeintzun tximeletatik? Zer tximeleta. Ara pausu nahitea zen. Jan. Auskalo? Etxean ikusi dut zuen. Oin dune bezala. Ez oin esatzen. Mite horiek zema. Etxeko saguak. Zerua, jakin nahi duzu egia, lurrera iritsi da, altzoan mendia. Mendia, konkordun berdea, ari fin batez iruldun bidea. Bidea, aurrera eta aurrera, ibiltari eroan ditu etxeera. Etxeak zuloak ditu, bertan gordetzeko 11 sagu. Eta nola segitu jakin nahi bazue? Etxe eman, da lepu, maite eta makin. Oin kokoriko da. Eta gero, pukoi dakau eskola guak. Kokoriko. Pukoi badakau. Oioa ama oso pozik zegoen, kokoriko semearekin. Egun batez, txitatxoak eskatu zion bizkotxo bat egin zezala. Egingo dut bizkotxo gozoa, baina lehenengo egun bila joan beharra dago, sua pizteko, esan zuen oioak. Ni joango naiz ama, ongi da, baina kontuz bildu zotzak, zeren katu kaskamotzak 3 aldiz miau egiten ondotik zorrotzen ditu hortzak. Han zebilen kokoriko kanpoan. Zoz bat besapean eta bestea mokoan. Eta bat batean hauxe entzun zuen ondoa marrami hau. Txita gaixoa alduma bat bera ere mugitu gabak honela esan zuen. Ez nazazujan katu kaskamotza, oraindik txikia naiz eta amatxo bizkotxo bat egingo du, eta nik egurra eraman behar dut, labea pizteko. Jatekorik nahi ez baduzu, bizkotxo erdia eman beharko didazu. Marramiau. Eta jakin nahi balin bazue, gero katuriro bizkotxo eman balin bazion, etxe eman da irakurri. Nire dune, hor, dena erako. Ezke, aio mama. Txiki. Oi, txarra. Beste bat betzeko. Laguna. Jolasean. Hau aspertutu da. Azerre. Azerre. Zirikat. Hau? Azarre. Borroka. Hau? Leales. Hau? Azerre. Hor konpon esaten. Hor konpon. Nahi bazue jakin nola segitzen, batxeman, irakurri. Hoxe esaten zuen dena. Bai. Liburu honetan magia pasatzen. Zer liburu? Pintoretxea. Ondotxea. Badakalu. Nik.
Ukitu atzarekin biribil horia, eta pasatu horria. Oso ondo, orain ukitu berriro biribil horia. Bikain, orain igurtzit goxo-goxo atzarekin ezkerreko biribil horia. Oso ondo ari zara. Orain igurtzi eskuineko biribil horia. Primeran, orain ukitu 5 aldiz biribil horia. Beste 5 aldiz biribil gorria. Eta beste 5 aldiz urdina. Ederto, zer gertatuko ote da liburua apur bat aurkezten badugu? Ez dago gaizki, eta pixka bat gehiago astintzen badugu? Ara, oso ondo. Orain, okertu liburua ezkerrerantz. Ea zer gertatzen den. Eta orain, eskuinerantz. Ea bat. Itzel, azteko liburua berriro. Biribil guztiak ordenatzeko. Polita benetan. Sakatu indar handiz kolore horiko biribilaren gainean. Ea. Divertigarria benetan. Piztuko dugu argia berriro? Bikain. Ara, 2 biribil tokiz aldatu dira. Badakizu zein? Orain sakatu indar handiz biribil guztien gainean. Ez dago gaizki. Astinduko dugu apur bat? Polita ezta? Egin putzi juntasuna usatzeko. Iaia, apur bat indartsuago. Ene, ez da inbeste. Jarri liburu aztutik ea bere erortzen diren. Bai, horrelaxe, oso ondo. Egin txalo bat, ea zer gertatzen den. Ikaragarria, eta 2 txalo egin ezkero. Eta 3? Zer ondo, orain txalo zaparrada bat. Handiagoa. Handiegia agian. Sakatu botoi zuriaren gainean. Gorazu, hasiko gara berriro? Nahi baduzu bideo honi jarraitu berriro hasteko. Eta berriz nahi baza, eman etxe. Ez guain egin dila junberdu behar Ez, baina gona lagun eskina. Guain bierna behar. Bierna, umezue. Hau irakurri behar. Bera, Jo, antxori egin. Hemen lotarako kantu daude. Lotarako? bai itxeko. Baguk lotarako. Lotako kantuk ipunak eta olerkike bai. Ni magia egiten dira. Ez. Zertaz,
Pero hemen dago zerria. Jose Mose. Jose Mose gitarra, hautzan gainako bizarra. Zopa gutxi janda, nahi kaskarra.